Euskal Herriko laborarien batasuna sindikatuak ekintza egin du goizuntan, Baionako subprefektura aintzinean gutxieneko errenta bat eskatzen dute jarraian xehetasunak. Iazko abenduaren 22an Ziburun jazo zen itsas istripuan erreskatean parte hartu zuten langilei omenaldia egin diete. Arratsaldeon ikus-entzuleok eta Media Basque egunkariak 10 urte bete dituenez, beraiekin ere egongo gara gaurko saioan eta nola ez, ostiralero bezala gure asteburuko hitzordu proposamenak ere bai. Ongi etorri! Elbe sindikatuak ekintza simbolikoa egin du goizean Baionako subprefekturaren aintzinean laborarientzat gutxieneko lansarie bat aldarrikatzeko. Azken urteetan 40% apaldu da laborarien lansaria gastuen igoeraren eraginez, eta 18% pobreziaren einaren azpitik bizi dela salatu dute. Behar dira orain eta berehala koizpenen prezioak hobeki banatu denen artean. Eiek ere bizi nahi badute, azkenean laborariek ere bizi behar dugu. Eta hori dugu salatzen, eta orain nahi dugu ere estadoak bere ardurak hartzea, eta guri lansari bat eskaintzea azkenean. Laborariek lege proposamen bat utzi dute Pirinio Atlantikoetako diputatuen esku, hauek senatura helarazi eta laborariek duinki bizitzen lortu dezaten. Itsasontzi istripu baten ondorioz itota hil ziren bi marinelak erreskatatzen lanetan egon zirenei omenaldia egin diete Ziburun. Iazko abenduaren 22an gertatu zen ezbeharra, Arkasondik Donibane Loitzunera zetorren ontzia ondoratu zenean, Zokoako kai muturraren ondoan, gaueko ordu txikitan. Patroia erreskatatzea lortu zuten, ez ordea beste bi marinelak 30 eta 58 urteko bi senegaldar. Erreskate gogorra izan zen zaila, itsasoko baldintza eta eguraldi txarrarengatik batez ere. Haize handia, itsaso zakarra, sorosletako bat ere bizia galtzeko arriskuan egon zen. Horregatik, omenaldia egin diete erreskate lanetan aritu zirenei besteak beste, suhiltzaileei, urpekariei eta itsasontzi eta helikopteroan egon zirenei. Lankideek atera gintuzten uretatik, Florian ez duen ikusten, oso gogorra izan zen. Beldur asko pasatu genuen, gaur egun oraindik ere hala dugu. Landu dugu, entrenatzen jarraitzen dugu, horrelako egoerak ekiditeko, babesgabe sentitu ginen. Ahal genuen egin genuen, baina zoritxarrez ez genituen bizirik atera. Interbentzio hartatik goiti hainbat protokolo eta material aldatu dituzte segurtasuna hobetuz. Bi senegaldarren gorpuak ez dira azaldu. Senitartekoekin batera omenaldia egin zieten bertan eta berriro ere izan dituzte orain gogoan. Euskal Herriko informazioa tokiko irakurlei frantsesez ezabatzeko xede sortu zen badira 10 urte Media Basque komunikabidea. Urte luze hauetan egindako lanari esker, iparraldeko gizartean toki bat lortu du euskarri ezberdinez osatua den hedabideak. Denugu bilan baikora, frogatu dugulako 10 urte hauetan badela espazio bat Ipar Euskal Herrian gulea den bezala komunikabide batentzat. Euskal Herrian egina, Euskal Herrian pentsatua eta badona bere egunekotasunaren zer eginetan. Ipar Euskal Herritarrei informazioa edatzea. Lortu dugu eragilek guri informazioak pasatzen, lortu dugu gure irakurleak albezain sakonki, albezain modu bizkorrean informatzen, eta gure erronkak periodistikoak gainditu ditugu. Hain zuzen oztoporien artean prentsa idatziak bizi duen krisia dago, edo baita kazetaritza egiteko moldearen aldaketa ere. Komunikabideak bizitzen dute, bedelen papelezko komunikabideak bizitzen dute krisia ekonomiko larri bat, eta gu horrekin harrapatuak gira alde batetik, eta beste aldetik bada azken urtetan fenomeno berri bat, sare sozialak eta beste, eta hor behartuak gira gu ere indarra egitea, frogatzeko gure kazetaritza egiteko manera seriosa dela, gure kazetariak formatuak direla, eta hor bada bataila handi bat berriz ere konfiantzia sortzeko herritarrak eta komunikabideen artean. Kazetaritza asko aldatu dela abiaduraren aldetik, jendeak behar du lehenbailenukan informazioa sare sozialek batez ere hori eskatzen dutelako momentuko informazioaren behar hori areagotu dute. Eta guri eman digu zailtasun bat gehiago
informazioa verifikatzeko eta txukun eskaintzeko irakurleei erronka handiago bat ematen digulako. Sortu zenez geroztik, Ipar Euskal Herriko gaurkotasunak ez duetenik izan, eta gertakari garrantzitsu askoren lekuko izan da Mediabazk. Mediabazkek ukandu hirigune elkargoaren sorrera, eztabaida politiko oso biziak izan ondoren, eta bestalde gatazkaren konponbidean gertakari esanguratsuenak izan dira urte horietan, 2016-2017 urteetan, eta hori oso hurbiletik bizi izan dugu, kasik lehen lerroan, eta horrek eman digu ardura handia, baina aldi berean harrotasun handia jarraipen hori egin izana. Etorkizunari begira urrats berriak egin eta Mediabazk irratia sortzeko helburua dute. Alde batik segitu proiektuak garatzen irratia bezala eta gure irismena zabaldu. Pentsatzen dut izango dela multimedia gehiagorekin, pentsatzen dut izango dela baliabide teknologiko gehiagorekin mugitzen direnak urte batetik bestera, oso fite hori ere mugitzen da, eta pentsatzen dut edukiz beti aurrera begira egongo den kazetaritza bat eskainiko duela. Pentsatzen dut gaur egungo eta etorkizuneko erronkei aurre hartuko dien egunkari bat izango dela. Egindako ibilbidea ospatzeko ostiral honetan Errobi taldearen kontzertua eskiniko du Baionako Logasalan. Halaber, aldizkarian sortuko duten espazio berri batetaz gain, helduten urtean lurralde osoan eztabaidak antolatuko ditu Mediabazkek, gaian hitzak jorratu eta gizartean debatea bultzatzeko xedez. Asteburua joka dugunez, itzordu handana badakizue beti bezala, eta lehen itzordua, zurekin nire Olaso atxaldeon? Atxaldeon, nik bertsoak proposatuko dizkizuet gaurkoan, gaur arratsaldean lehen itzordua, arratsaldeko 7:00 goiti, izanen da kasuntan Hendaiako Gaztetxean, haizea dator bertso ekimena, eta zer da ekimena, da inustu, Senafarroa, Lapurdi eta Xiberuko bertso eskoletako gazteak eta bertso eskoletatik atera berri diren gazte bertsolariei ere, bertxotan aritzeko aukerak emateko ekimena. Eta beraz, esan bezala gaur arratsaldean izanen dira Odei Lekuona, Amaiur Raizpuru, Joan Elarre, Aize Lekuona eta Josu Txoperena. Hau beraz bertsolari gaztenak izango ditugu bertan, eta bihar arratsaldeko 5:00 goiti, hain gazte ez diren beste bertsolari batzuk, kasu honetan maisu eta maistrak direnak, Maialen Lujanbio, Ametxar Zailuz eta Andoni Egaina izango ditugu. Ziburuko Baltsanen aurreko ekimena doainik abordea 12 eurotan eta ostean pintxopoteoa antolatuko dute. Itzordu biziki atseginak, bertsuak maitea ditugunentzat, eta gauza gehiago, bertsuzalerik ere bada Garazi eskualdean, bihar arratsaldean Donibane Garaziko zineman Nunabila Perkain dokumentala erakutsiko dute Mikel Erramuzpek egin duen lana, lan baten lehen atala, nik uste Mikel Erramuzpe ezaguna dugu, erakaslea, musikaria, Irulegiko irratia eta Lapurdi irratiaren sortzailea, aldudarrak bideo ere, eta preseski bideo gintzan aritu da, dokumental hori eginez, ikerketak eginez, eskual pilotaren inguruan, bere eskualdean, banka aldude Urepele xoko hortan, eta zenbait lekukotasun biltzea espero zuen, azkenean uste baino lekukotasun eta dokumentu artxiba gehiago atxemandu, beraz izanen du atal bat baino gehiago egiteko, baina lehena hementxe Nunabila Perkain. Perkain pilotaria handia, Auritz Berrin sortua, eta gero bide egin du, Nafarroa garaian, Nafarroan opera bat ere omen da, bere izena duena, pertsonai misteriotsua, eta orain dokumentala uni esker ezagutzen aldugu, hobekiago nojote zen pilotari handi hori, itzordua erran bezala Voban zinemagelan, bihar larunbatarekin arratsaldeko 3:00 Nunabila Perkain dokumentala ikusteko. Donibane Garazitik, goazen orain Urruñarat jorrebide gaintzurekin, hango gazteek eta herritarrek berri biziki ona baitute. Bai, azkenean Urruñak lortu baitu bere gaztetxea, Urruñako bestetan jada ireki zuten, baina bihar ofizialki estrenaldia egingo dute kontzertu eta zikiruarekin, eta goizan ez bana izokerrere escape room edo escape game bezalako bat ere antolatu dute, beraz bada zer egin bihar Urruñako herrian. Jakin behar da herriko gazteek urte luzaz gaztetxe bat izatea aldarrikatu dutela, eta azkenean herriko etxeak gaztetxea irekia baimendu du Bixikeniako eremua erosi ondotik.
Gaztetxean 3 elkarte batuko dira, Urruñako Gazte Asanblada, Besta Komitea eta Asia Kultur Elkartea. Bakoitzak ekitaldiak antolatzeko erabili dezake gaztetxea eta gaztetxearen estrenaldiarentzat bihar zikiroaz gain erramezala kontzertua kaskastu herriko txaranga eta kuartz taldeek ere giroa alaituko dute eta gogoratu duela aste batzu jakin dugu, baina Durangoko azokan ere kuartz taldea presente izango da, azken diskoa aurkeztuko du eta bihar ziurrenik aukera izango dugu ere bere kantu berriak entzuteko. Jakin dara ere, sarrera urririk izango dela, beraz animatu. Eta bururatzeko Julen, zein da asmoa, kuartzekin bagoaz? Kuartzekin bagoaz, bukatuko dugu gaurko saioa kuartzekin. Asteburuan deneri ongi izan.